dantza bat dira eta herritarrek proposatzen dute zer egin behar dute diruari. Jo bazara edo lehenago, buskatu dezakezu. Hori bai, arrasteko izan behar zara. Arrasateko jendea proposatu ditu ideia batzuk arrasate hobetzeko. Orain, buskatzeko eta erabakitzeko ordua da. Ideia guztien artean aukeratzeko. Nola buskatu alda? Ordenagailuz udaletxeko webgunean sartuz edo pasera joan ez presentziatu.